Ingurumen produktuak eta zerbitzuak eskaintzen dituzten industriek tradizio luzea dute Euskadin, eta industria horien jarduera nagusiak bi dira. Batetik, ingurumen inpaktuen kudeaketa. Ingurumen balio handiko ondasunak eta zerbitzuak eskainiz, inpaktua minimizatzeko. Eta bestetik, baliabideen kudeaketa, haien aprobetxamendu maksimoa bermatzeko. Arlo horretan, ekoindustria oinarrizko zehar jarduera da garapen iraunkorraren ereduan, eta haren inguruan aukera ekonomiko eta sozial handiak konfiguratzen dira. Aklima, Basque Environment Cluster elkarteak, sektore publikoaren eta pribatuaren arteko lankidetza bultzatzea du helburu, eta horretarako aukerak detektatu eta proiektuak abian jartzen ditu, funtsezko helburu batekin, lehiakortasuna hobetzea, bazkide diren enpresei balio erantsi bat eskainiz zenbait arlotan, hala nola berrikuntzan eta nazioartekotzean. Klima aldaketa, ekonomia zirkularra eta Basque Environment 4.0 etorkizuneko apustuak dira etengabe aldatzen ari den sektore honentzat, kontuan hartuta gainerako sektore ekonomikoekiko erlazioa funtsezkoa dela. Etorkizunak ingurumen erronka handiak ekarriko dizkigu, eta hor, gure filosofia erabakigarria izango da.